Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beti San Paulo apostoloak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, Jainkoaren errukiagatik eskatzen dizuet eskain dezazuela zeuen burua opari bizi. Santu eta Jainkoarentzat atsegingarri. Hori da egiazko zuen gurtza. Ez egokitu mundu honen iritzietara, baizik eta eraberri zaitezte, zeuen pentsaera aldatuz. Horrela, bereizi ahal izango duzue zer den Jainkoak nahi duena, zer den ona, atsegingarri zaiona eta bikaina. Zuen maitasuna izan bedi itxurakeriaren gabea, gorrotatu gaizkia eta eutsi ongiari. Maita ezazue elkar senide onak bezala, ohoratu elkar zeine gehiago. Izan saiatuak eta ez nahi. Izan gogoz garzu jauna zerbitzatzeko beti prest. Izan itxaropenean alai, ez beharrean eraman handiko, otoitzean lehiatzu. Lagundu federume beren beharretan eta eman gogoz kostatu arretzei. Jaunak izana. Jesucristoren evangelioa San Joanen liburutik. Aldian da, Jesusek begiak zerura jaso eta horrela egin zuen otoitz. Aita santu hori, ez dut erregutzen hauen alde bakarrik,
baita hauen hitzaren bidez, nigan sinetsiko dutenen alde ere. Egizu denak bat izan daitezela, aita zu nerekin eta ni zurekin biok bat garen bezala. Hauek ere bat izan daitezela gurekin, munduak sinets dezan zuk biaren entzula. Zuk eman zenidan aintza bera, eman dien nik, bat izan daitezen, gu biok bat garen bezala. Ni hauekin bat eta zu nirekin bat. Horrela guztiz bat izango dira, eta munduak ezagutu ahal izango du, zuk bidali nauzula, eta ni maitatu nauzun bezala, maitatu dituzula hauek ere. Jaunak esanak. Sinistunok, gure existentzia, gure bizia, mundua, ez ditugu ikusten kasualidade huts bat bezala. Baizik eta jangoikoak eginak ikusten ditugu berak eginda daudela. Eta ez bakarrik kristauak, beste erlijio gehienetan ere berdin ikustela eta beste pentsalari eta filosofoek ere hola ikusten dute. Mundua ez daitekela izan kasualidade huts bat. Baizik eta jangoiko batek edo izaki ahal guztidun batek eginean izan behar duela. Eta guk sinistio horregatik gure bizia jangoikoaren opari handi bat bezala ikusten dugu. Jangoikoak maite gaituelako egin digun oparia. Eta Jesusek evangelioan baita ere hoixe erakusten dugu. Jainkoak maite gaituela eta zoriontsu izatea nahi duela, zoriontasuna eman nahi digula. Ez lur mundu hontan behintzat ez dugu erabateko adurtuko, baino hala ere mundu hontan ere zoriontasun hortan parte hartzea deitzen dugu gure jangoikoak. Horregatik gure bizia jangoikoak egindako opari hori bezala ikusita, jangoikoak neko aprobetxa ezaguna gure bizia. Bi zentzutan. Alde batetik, mundu hontan mesedea eginez, mesedea izanez, elkarra maitatuz, elkarra lagunduz, giro politia sortuz, eta bestetik ere bizitza aprobetxatuz, bizitza gozatuz, jangoikoak eman dizkigun gauzak estimatuz. Gaurkoan, Manu esperitzen ari gara hemen lehitzen. Txikitan, hainetik etorritako herrian, senide etorri ziren txikia zela, hainetik honea lehitzera herri txikitik, hasi gaur egun Shanghaiera, Nueva Yorkera, jogo baginia bezala, honea jentu ziren, eta berak bizitza hola bizitelu. Aprobetxatuz, gauza txiki guztiak, dauzkagunak estimatuz, mendia, bizikleta, lagun artean egotea, otordu bat, festa bat, parranda bat, ez da girigi behar mundu honetan, mundua eta bizitza aprobetxatzeko, adiskideak eukitzea, dauzkagun gauzak estimatzea naturak, jangoikoak egin dituen guzti horiek horretarako daude. Eta Manuk hola ulertu du bizia. Bere herria ere maitatuz, horretik ere hemen lehitzak ari gira, espedera eginez, hemengo kultura, gure hizkuntza, ere defendatuz eta bultzatuz, gauza guzti horiek gaurkoan gogoan hartzen ditugu esker honez, eta batez ere jangoikoari laguntza eskatuz. Txikitan aman zuen, senide bat ere baino hala ere aurrera egin izan du azkenik gaitz batek eraman duen arte. Guretzako, sinistunentzako, heriotza beste edozeinentzako bezala gogorra da. Halako errealitatea delako maite ditugunak galtzea.
Ikustetik ez ikustera pasatzea beti gogorra da heriotza. Baina, Jesusek nahi du ez da dira izan sekulan itxaropenik gabea. Hau da, gure hildakoekiko harremana ez du heriotzak erabat suntsitzen, aldatu baizik. Horregatik gure esperantza gaurkoan alde batetik Jainko errukitsu bat ikar dugun esperantza hori eta berari erredutzen diegu Manuren alde. Har bezala goiko zegoen Manu gure segidea. Hoxe, gure bihotzetik hemen Eliza betetzen ari garenon arregua. Eta bestetik ere eskatzen dugu Jainkoari goien eduki bezala Manu eta Manuk handik gure alde egiten segi bezala. Aurrera segitzeko bera oroimenean, eukiz bera gogoan izan da, eta hain zuzen ere gure bizitza mesedegarri izan dadin saiatuz. Horregatik, gure zeruko hartzailunari hoxe da gaurkoa zuzentzen diegun arregua. Manu gure segurearen aldekoa. Euki bezala goian atsedenak. Senti bezala erabateko zoriontasuna eta handik egin bezala gure alde.
Konbentuaren Ana Maria Dorotzuarekin. Haren sena Jose Santuarekin. Apostolu santuekin. San Miguelekin eta gizarte guztietan zure izan diren santuekin. Haekin batean berezko itzagun. Jesucristo zure semearen bitartez.
Eta bukatu horretik, azken erreskursoa egin dezagun. Amen. Zoazte, jaunaren